Kaixo, gaur urriak 10, ongi etorri astelehen honetan magazinera. Gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu, lehenik eta behin Iker Bengotxe, bera Nafarroko Antzerki Sareko langilea da, eta hain zuzen ere, hortik abiatu dute proiektu berri bat, Sendaberri izenekoa, eta hor, Nafarroko toki ezberdinetan, antzerki programazio berritzaile batekin gainera, diseinatu dute, eta guzti horretaz solasteko, kontatzeko eta sakontzeko Ikerrekin egonen gara lehenik eta behin, eta ondotik Maider Gaztelumendirekin egonen gara, bera Luma Moda Etikoa proiektuko sortzailea da, bera da burua, eta kontatuko digu zertan datzan hain zuzen ere proiektu hau, enpresatxo sozial hau, eta hortik abiatu duten bertze lan ildo bat, bertze barne proiektu bat, Guñu izenekoa, eta guzti horretaz solasteko, Maiderren hitzez gozatzen ahalko dugu, baina guzti hori baino lehen has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin efemerideak. 1823ko urriaren 10ean Simon Bolivar izendatu zuten Peruko presidente. 1888ko urriaren 10ean berriz anarkista italiar batek Elisabeth Wittelsbach Sisi, Austria-Hungariako enperatriza asesinatu zuen Ginebran. Luigi Lucenikek estilete bat sartu zion bihotzean. 1986an, etak Dolores González Catarain, joies, hil zuen Ordizian, etako buru izandakoa. 2008an, Genevan, Suitzan, LHC, CERN, partikula azeleratzailea hasi zen funtzionatzen, 50 minutuko tartean 1.000.000 protoi azeleratu zituelarik. Ikus dezagun gaurko agendan zer dagoen aste honetan. Gaur astelena etxe bizitzaren problematikaren inguruko hitzaldia Katakraken 7etan. Eta bihar asteartean, sutan musikala antzezlana Baluarten izanen dugu. Baitere, nire baitaturik antzerkia Agoitzeko kulturretxean 7etan. Eta astearterekin amaitzeko Izaroren kontzertua Totem Aretoan 8:30. Hortzegunean ere bai, liburu aurkezpena Kale Gorriko umeak Txantreako Malatesta pizzerian. Eta hortzilarean, kontzertu gehiago, Lier eta Pleuraren eskutik Totem Aretoan 8:00. Larun batean berriz, Udazken koloreak ipuin kontaketa Zabalguneko Zibiboxean 6:00. Baitere, Uniko Teatro Paraiso antzerkia Atarrabiako kulturretxean 7:00. Eta igandean, Nafarra oinez hasiko da Tafallan 10:00. Eta ikus dezagun gaurko egunkarien azaletan zer dagoen. Diario de Notiziasen azalean, Carlos Lesmesek dimisio eman du botere judizialaren kontseilu nagusiko presidente gisa epaileen organoa berritzera behartzeko. Botere judiziala berritzeko indar politikoen axolagabekeria nabarmendu du. Sánchez eta Feijóok Moncloan bilduko dira gaur, 3 urte baino gehiago irauten duen krisia desblokeatzen saiatzeko. Beste lerroburu batean, bihotzekoak eragindako harretak 10% hazi dira 5 urtetan. Beste argazki handi batean, korrikalariak, anfasen aldeko lasterketa solidarioan parte hartu zutenetako batzuk Kuria kalean. Eta Pako Etxeberria mediku forensearen hitzak ere, torturarekin estaltze handia egonda. Beste azkeneko berri batean, inflazioak hazkunde aurre ikuspen guztiak nahasten ditu. Eta Diario de Navarran lerroburu nagusian, Nafarroak zerga erakargarritasun handiena duten eskualdeetatik urrun jarraitzen du, baina pertsona fisikoen errentaren gaineko zergak hobera egin du. Azken lehiakortasun fiskaleko indizean Madril eta Euskadi buruzagi. Argazki handi batean plaza bat ageri da, jendez beteta, denak berdez jantzita eta izenburuan marea berdea tuteran, 4.500 pertsona herriberako minbiziaren aurkako martxan. 50.000 euro bildu zituen gibeleko tumoreak eta digestio tumoreak ikertzeko. Eta bertze berri batean, inbertsio funtsek ia 8.000 milioi mugitzen dituzte Nafarroan. 75.000 aurreztailek sinatu zuten iaz eskuragarri zeuden funtsetako bat.
Eta Gara egunkarian, Antxon Olabe klima aldaketan eta trantsizio energetikoan adituaren hitzak. Gradu 10 bat murrizteare oso garrantzitsua da. Ekonomista eta klima aldaketan eta trantsizio energetikoan aditua den Antxon Olabe Garari egindako elkarrizketan azpimarratu duenez, larrialdi klimatikoa bideratzeko erabateko gakoa sistema energetikoa aldatzea da. Ezin gara funtsezko helburu horretatik aldendu, azpimarratu du. Argazkian zenbait bertsolari Lizarran eta izenburuan, Aitor Bizkarrarentzat azken txartel zuzena. Aitor Bizkarrak, erdian eserita agertzen dena, irabazi zuen Lizarran jokatutako saioa lehen faseko azkena. Eta lerroburu gehiagotan, Garmendia Donostiako PSeren hautagaia Elorza gainditu ondoren. PSC, Podem eta CDCren profilak gobernuan sartu dira. Eta azkenik Israelen indarkeria areagotu eginda Zisjordanian. Eta Euskal Herria irratia bukatzeko, 3 nafar sailkatu dira bertsolari txapelketa nagusiko final aurrekoetarako. Joanes Ilarregi Marzol, Arrasateko, kanporaketako irabazle moduan pasada, 678 punturekin. Julio Soto Ezkurdia, 681 eta Saio Alkaiza Guallar, 673rekin. Eta bertze berri batean, Iñaki Zabaleta Elako kidearen hitzak, azkeneko urtean are gehiago garestitu dira alokairuak. Eta azkeneko berri batean, Jaso ikastolaren sutan musikala bihar Baluarten. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur aldaketak espero ditugu, hodeiek zerua estaliko dute eta hemenka euria egingo du. Baliteke arratsaldean zaparrada mardulagoak eta trumoitsuak botatzea, batez ere ekialdean eta bereziki Nafarroan. Goizean hego haizean nagusituko da, baina arratsaldean iparraldera aldatzen joango da. Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira eta 20–25 gradu artean ibiliko dira. Bihar berriz asteartean antzera jarraituko dugu. Zerua hodeitsu egongo da eta tarteka zaparradak bota ditzake, era irregularrean banatuta. Arratsaldean ipar haizean nagusituko da eta temperatura pixka bat gehiago jaitsiko da. Beroenak 18–20 gradu artean geratuko dira. Senda berri, hitz joko horrekin, gaztelera eta euskara erabilita, bidexka berriak, hitz joko horrekin sustatu du Nafarroko antzerki sareak, hain zuzen ere, proiektu bat, senda berri proiektu hau, antzerkigintza baitere zirkua eta dantza eta arte espresio guzi hauek sustatzeko, zerbait, eta zerbait hori zer den hain zuzen ere, proiektu honen koordinatzaileak eta Nafarroko antzoki sareko langilea ere den Iker Bengotxea goia kontatuko digu, eta hemen dugu gaur zortez gaude. Iker, arratsaldeon. Arratsaldeon, zemoz. Arrasongi, mil esker gurean egotegatik eta kontatzeko zehazki, zer den, senda berri delako gauza berri hau, paisaia eszeniko berriak izen horrekin jarri duzu, zuzenan galdetzi zutik zer da? Ondo aipatu duzu, senda berri, bidexka berriak lortzeko edo bilatzen saiatzeko programa bat da. Berez, aurretik zetorren beste programa baten semea edo semetxoa dela esan daiteke, ze lehen bazegoen Nafarrako antzoki sarearen zirkuitua izeneko programa bat, baina oso izen orokorra zen. Eta egia esan oso helburu programatiko zehatzak zituen programa batentzat izen orokorregia. Izen horretan ematen zuen gure lan egiteko modu orokorra zala. Eta ja azken urteotan genbilen nolabait izen berri baten bila eta hor berri, senda berri topatu genuen. Zergatik senda berri edo paisaia eszeniko berriak? Programa honen bitartez saiatzen garelako gure elkartearen bazkide diren gune eszeniko horietara ohikoak ez diren programazioak bideratzen. Demagun gaur egun, igual lan komertzialak edo programatzea esan daiteke errazagoa dela, nolabait ikusleak erakartzeko gaitasun handiagoa dutelako. Demagun telebistan agertzen diren aurpegi ezagunekin, edo bakarrizketak, edo horrelako kontuak, eta hori oso ondo dago, eta egin behar da, baina badago beste bide bat,
beste ekoizpen bide bat edo ikusle nolabait beti hor dauden ikusleak ere hoiei gustatzen zaie bestelako proposamenak ikustea. Eta Iruñerrian igual bai badago aukera hainbat tokitan halakoak ikusteko, baina beste gure bazkide diren herri askotan igual ez dute aukera hori. Orduan, programa honen bitartez, hori zabaldu nahi dugu. Bertara ere heltzen diren halako proposamen berriak edo bide berriak eraiki, horregatik senda berri, sendatuz, baina esan daiteke arte eszenikoek ere batzutan sendagarriak direla. Eta zehazki nola laguntzen darra nahi duzuek, ze eramaten dituzuen, izarraki tuterara eramaten duzue proposamen bat, laguntzen duzue finantziazio aldetik, nola da laguntza? Deialdi bat zabaltzen da, konpainiek haien proposamenak aurkeztu ditzaten. Gero guk ere baditugu gure komisioak eta beraiek horri inguruan azoketan, arte eszenikoen azoketan eta halakoetan ikusten dituzten programazioa bereziak ikusten badute oso sendaberri direla, edo gure helburu programatikoei erantzuten dietela baita ere proposatzen dituzte. Orduan badago prozesu bat aurreko urtean hasten dena, oraintxe hain zuzen, aste honetan zabalduko dira datorren urtearen programazioari begira zabalduko ditugun oinarriak, konpainiak aurkeztu ditzaten haien proposamenak. Eta orduan horra hasten da nolabaiteko lehenengo prozesu bat dela hori jasotzea, dana antolatzea, komisio artistikoak baloratzea, eta gero katalogo txiki bat osatzen da, eta gure gune eszenikoek programatzen duten programazioa katalogo horretatik hartutakoa izan behar da. Hor badaude beste 11 barne prozesu, zezken finean denek programazio berdina aukeratuko balute, orduan hori ja litzateke programa bat izango, baizik eta konpainia bakar bat 11 tokitan biraka. Hori ere saiatzen gara nolabait programazioa hainbat genero eukitzea, zuk aipatu duzu, dantza, zirkua, antzerkia eta hainbat herritara bideratzea, kasu honetan izan ziren 29 herri parte hartu zutenak, eta ez da erraza azaltzen, baina badago deialdi bat, horretara konpainiak aurkezten dira, eta gero badago prozesu bat aukeraketa hori egiteko, eta finantziazio aldetik galdetu duzula, ziklo hau antolatzen da Nafar Gobernuko Kultura Sailaren kolaborazioarekin. Bai koordinazioan, baita ekonomikoan ere. Orduan, gero gune eszenikoek aukeratzen dutenean haiek programatu nahi duten eskaintza edo ekoizpena, sareak konpainiaren katxetaren 100% batekin laguntzen du, Nafar Gobernutik jasotzen duen diru laguntza horren bitartez, eta gune eszenikoek jartzen dute beste portzentai bat. Normalean 50-50 esan behar nuen, 150 edo batzutan pixkat gehiago, hala izaten da antolatzeko bidea edo modua edo ez da erraza, Eta beraz nola baitere ideia azken finean erraten zenuena, ez? Ez dakit nongo Lizarrak edo Leitzako, antzestokian, izatea bertze obra batzuk, bertze eszenatoki batzuk, paisaia berriak, paisaia eszeniko berriak erraten zuen bezala. Zertaz berriak edo zer dute berriak, nolakoak izan behar dute obra hauek? Galdera ona eta zaila erantzuten, ze azken finean esan dezakegu agian herri batentzat berria den ikuskizun bat ez dela beste batentzat berria. Igual herri batean oso garatua dagoen programazio bat badute, baina beste herri batean igual ez daukate hainbesteko aurrekonturik eta ez dute hain garatua, eta igual hemen berria den zerbait hemen ez. Hori da gure programa sortzen dugunean ikusten dugun zailtasunetako bat. Katalogo horretan sartu behar ditugula hainbat proposamen, baina kontuan izan da gure bazkideen egoera edo errealitatea ezberdina dela. Dena den, saiatzen gara berriak, adibidez genero aldetik, igual toki batzutan ez daude dantza garaikidea programatzera ohituta eta hori saiatzen gara bideratzen, edo antzerkia sortzeko orduan, igual gure gizartearekin lotura duten gaiak jorratzen dituztenak, edo azken finean ikusle bezala hunkitzen gaituzten gaiak. Hau da, naiz eta gustatzen ez zaigun terminologia hau aipatzea edo, saltzeko edo kontratatzeko zailtasun handiagoak topatzen dituzten ekoizpenak. Ez direlako hain komertzialak, edo, orduan, antzerki kritikoa, horrelako gauzak dira nolabait saiatzen garena bideratzen. Edo hizkuntza berriak,
baina gero, igual herri batean programazioa ez daukate oso garatuta, eta oso berritzailea den antzerki bate bideratzen baduzu, agian susto hartzen dute eta ez dira berriro hurrengo asteetan gune eszenikora hurbiltzen, orduan hori programatzaile bakoitzak kontuan dauka aukeraketa egiteko orduan. Badu ez dakit aduz egongo zaren Iker, nolabait ere ikusmira bat edo xede bat landa ere mura eramateko guztia, ez dakit, erraten genuen akaso hirietan, hirigunetan errexagoa dela, ez, olako eskaintza, ez dakit, garaikideak, berritzaileak ezberdinak aurkitzea, baina, karo, laitza batean, baztan batean, lizarra batean akaso zailagoa da, ez? Orden ere, bueno, badu xede hau pixkat zabaltzea, ez, Nafarro guztira antzerki berritzaile guzti hauek. Bai, esan genezake hori dela gure elkartearen ezaugarrietako bat edozein programazioan. Bueno, gure elkarteak berez ez du programatzen. Programazioa gure gune eszenikoak osatzen dute, bakoitzak bere udalean. Kasu honetan bai, sareak berak antolatutako zikloa da. Eta bai, hala da, nolabaiteko deszentralizazio hori ere oso garrantzitsua da guretzat. Nafarroako Antzoki Sarean gaur egun 35 gune eszeniko ditugu bazkide, 35 herri, Nafarroa osoan barna, batzuk iparralderantz, beste batzuk hegoalderantz, eta egia da halako programak haientzat aukera ematen dietela alde batetik. Aipatu ditugun bide berriak edo osatzeko, baina gero ere, eta hori ere esan behar da, halako lanak ekonomikoki pixkat laguntzeko. Ze haiek ere badituzte aurrekontu xumeak, kasua batzutan, eta orduan, halako lan baten katxeta 40%ko portzentaiaren finantziazioarekin zure herrira eramateko aukera hori, oso ondo dago. Eta konpainien aldetik ere bai. Ze gero ere ez bakarrik Iruña herrian ibiltzeko, baizik eta Nafarroa osoan zehar halako titulu bat esango dugunez batzuetan ez dira erraztak mugitzen. Batzuk bai, baina beste batzuk bai, igual ez, orduan aukera honen bitartez lortzen badugu, batzuetan lortzen da, beste batzuetan ez, gu ere saiatzen gara, igual bolo minimo batzuk eukitzea, ez bakarrik emanaldi bat, konpainia batek emanaldi bat eukitzea, baizik eta behintzat 3, kasu batean 2 daude, baina Nafar konpainia ez den konpainia batentzat, baina aurten konpainia batek 8 emanaldi lortu ditu, Nafarroa osoan barna, beste batek 5, beste batek 6, orduan, deszentralizazioari bai, gure ezaugarrietako bat da orokorrean eta programa honetan baita ere. Erran dugu, karo, antzerki edo proposamen eszeniko berritzaileak direla, ez? Hain komertzialak ez direnak, hain ohituak ez gaudenak, horrek eskatzen du publikoare nolabait ere eztea, ez da egit, ez? Karo, agian ez dugu hainbertze kultura antzerkira joatearena, leheno akaso bezala, eta, eskatzen du, ez? Agian, ez da egit, horre ere izatea... Badago horretako zerbait, nahiz eta agian guk aipatzen dugu, edo publikoen formakuntza, edo eztea hori aipatzen da. Eta ziklo honetan gainera, ez dugu aipatu, baina ezaugarrietako bat da nolabaiteko jarduera paraleloren bat egotea ikuskizunaz aparte. Izan daiteke, funtzioaren ostean edo aurretik nolabaiteko hitzaldi bat eukitzea ikusleekin, eta hori minimoa izango litzateke, ez? Hitzaldi bat gero konpainiarekin, edo sortzaileekin, edo zuzendariarekin, prozesuaren inguruan hitz egiteko, edo hori egiten da. Eta badira bestelako gauza batzuk garatuagoak ere bai, aurreko aste horretan, aurreko egunetan konpainia herrira joeten da, eta hitzaldi bat ematen du gaiaren inguruan, adibidez, aurreten egon dira ere bestelako erakusketak, eta igual ikuskizun zehatz batek bazuen erakusketa bat gai horren inguruan, eta orduan aukera izan da, gune eszeniko horretan erakusketa gela daukatenez, aurreko astean zehar, gai horren inguruan, adibidez Luzio obrarekin hori gertatu zen. Erakusketa horre onda, jakinda gero asteburuan emanaldia egongo zela. Eta horrelako gauzak antolatzen saiatzen gara, beti gune eszenikoen lankidetzarekin, eta hori baliogarria izan daiteke bazuk aipatzen duzun ezte edo formazio prozesu horretan. Batzuetan formazio hori beharrezkoa da, beste batzuetan ez, oso formatuak daude eta badakite zer ikusi nahi duten. Baina egia da, lehenengo bote prontoan edo, igual halako obra bat ikustera erabakitzen duen norbait, edo oso antzerki zalea da, edo arte eszeniko zalea da, eta denetatik ikusten du, baina ez bazara ohiko publikoa,
igual etzinateke joango. Orduan bultzada hori igual behar dute. Bueno, halako jardueren bitartez saiatzen gara lortzen. Gero egia da, joaten direnean, asko gozatzen dutela, edo hunkitzen direla, eta aipatzen dutela, egia esan nik hauetara naiz hurbiltzen edo dantza ikuskizun, baina asko gozatu dut. Lortu behar duguna da, nolabait barrera horiek moztea edo apurtzea, eta halako egitura bat, naiz eta halako egitura bat ez egon, haiek ere erabakitzea antzerkira joatea. Ze gauza ederra den, ez? Erran edut herrian bertan, material berezirik gabe, ze gauza berriak, ez, aurkitzen dituzun. Estimulo berriak, ez? Erran batzutan joaten gara Indonesiaraino ikustekoan ez dakize palazio, baina batzutan hemen bertan dantzari batzuk egiten ez dakiz zer, edo zirkuko batzuk, edo dialogon batek nola eramaten aldigun mundu eta estimulo berrietara, ez? Antzerkintzaren sekretu. Bai, batzutan beti ez bakarrik kulturan, turismoan eta lakoetan ere bai, urruti dagoenaren gatik gaude oso erakartuta, eta batzutan hemen alboan daukaguna ez dugu baloratzen, ez? Ez dakit Iker, programazio horretan bilatzen den ere hemen bertako konpainiei toki berezi bat egitea, edo hori ez da irizpideetako bat? Irizpideetako bat da, berez saiatzen gara gure ratioetan edo gure nafar konpainien protagonismoa handiagoa izatea. Eta hori lortzeko ere baditugu barne irizpide batzuk. Adibidez, gure prozesu, aipatu dizudan prozesu zail horretan, gune eszenikoek badute behintzat bermatuta emanaldi bat programa honen bitartez programatzeko aukera. Eta gero beste bigarren bat programatzeko aukera badago, baina agian aurrekontua amaitu daiteke eta orduan guztiek ez daukate bigarren hori. Orduan, lehenengo aukera hori konpainia nafarra izan behar da. Eta orduan bermatzen duzu behintzat parte hartzen duten gune eszeniko guztiek konpainia nafarra bat programatu dutela. Behintzat, aurten 29 izan dira, 35era heldu gaitezke, ez? Baina normalean 30, 29, 31, hor aurreko urteetan ere horri biligea. Orduan, hor ja baituzu bermatuta 29, 30 emanaldi nafar konpainiena. Gero badago lehiotxo bat irekitak nafarrak ez diren konpainientzat, deialdiaren bitartez, eta sartzen dira gutxi batzuk. 3-4 konpainia, 3 emanaldirekin, 5 emanaldirekin, hor badugu zailtasun bat, eta da, Nafarroatik kanpo espektaktiba handiak sortzen direla ziklo honekin, eta gero soilik 3-4 konpainia sartzen direla. Orduan, baita ere gero konpainia guztien proposamenak jasotzeko orduan kriston proposamenak jasotzen ditugu, 100, eta gero 3-4 sartzen dira. Eta orduan, gure lana da ere, eta saiatzen gara, aipatzen ziklo berezia dela, helburu programatiko bereziak dituela, baina hala ere, normala da, konpainia guztiak nahi dute lan egin, konpainia guztiek, orduan, normala da, denek bidaltzen dizutela haien proposamena, eta gero gure lana da, hori filtratzea, eta... Horretan ere Iker, izan guzue lan nahikotxo, ez? Eguntapiko obra ikustea, edo behintzat haien trailerrak eta aztertzea... Hori da. Bai, justu orain epe honetan, urrian zabaltzen da, espero dut aste honetan zabaltzea, datorren urtera begirako oinarriak, deialdia, orduan hasten gara dana jasotzen, dana antolatu, gero komisio artistikoari informazio hori zabaldu aztertu dezaten, egia da, komisio artistikoa sortuta dago Nafarroako Antzoki Sareko hainbat programatzailerekin, Nafar Gobernuko Kultura Sailaren ordezkariren batekin, eta gero ere beste sare edo lotura daukagun edo harremana daukagun beste saretik norbait etortzen da. Kasu honetan sarea, Euskadiko arte eszenikoen sareatik etortzen da pertsona bat, espero dut aurten ere etortzea, eta egia da bertan hainbat azoketan barna ibiltzen direla eta ikuskizun asko ikusiak dituztela. Eta hori oso lagungarria da guretzat. Ze gu ere ibiltzen gara eta gu aurten ibili gara hainbat feriatan, Madferian, Tarregan, eta gauzak ikusten dituzu, baina haiek badute lan egiteko modu bat, badira lantalde bat 7-8 pertsona dira, eta orduan batzuk joaten dira batera, beste batzuk bestera, baina behintzat normalean azoka guztietan mugitu dena ikusia daukate. Orduan hori, filtrazio hori egiteko orduan, haiek ere ulertuta zeintzuk diren gure helburu programatikoak, hori oso lagungarria da. Eta ez bakarrik paperean agertzen dena edo bideoetan ikusten dena aztertuz baizik, eta zuek ikusi ezue, zuk edo zure lankideak edo
eta nola ikuste duzu programa honentzako. Ze azken finean, gure helburua da programari erantzuten dioten konpainiak aukeratzea. Eta hor, aniztasun bat ere erakustea, eta ez errepikatzea, seguro ez, batzutan badirela bi obra oso onak, baina, bueno, ere, aniztasunaren gatik. Bai, genero aniztasuna, gero gune eszenikoen errealitateari erantzuten dioten lanak, hau da, formatu txiki edo ertaineko lanak, azken finean, Nafarroako Antzoki Sarean badira gune eszeniko batzuk, majoak, baina badira txikiak ere, 150 eserleku dituztenak eta eszenatoki txiki edo bitxiak dituztenak, orduan hori ere aztertzen da. Sartuko lirateken edo ez, hori da, igual ez, baita diru aldetik ere, kriston katxetak dituzten funtzioak edo ekoizpenak ez lukete ziklo honetan tokirik izango. Ze bestela, pentsa, Nafar gobernuak ematen dizkigula 1.000 euro, eta gero hori osatzen da gune eszenikoak jartzen duten portzentaiarekin. Aurten, aurrekontua izan da gutxi gora behar, 196.000 euro. Baina, limitea dauka, pentsa hartzen badugu 8.000 euroko, katxeta 8.000 euro duen kriston ikuskizuna, 10 emanaldi emate dituzu, 10 ezin izango lirateke posible, ez? Baina, eta ja aurrekontua bete duzu. Orduan, karo, gu saiatu behar gara ere, nolabaiteko, ekoizpen txiki ertain, eta alakoak bilatzen. Proposamenak, Iker, badira andana bat, hortik ez dago arazorik, ez? Erran nahi dut, ez egit, bertze garai batzuetan gutxiago baziren edo gehiago, gaur egun eskaintzak, erran nahi dut, ez? Proiektuak, antzeslanak, badira andana bat, hori bai? Bai, egia da, gerta daiteke, urte batean egoizpena handiagoa izatea eta beste batean gutxiago. Kanpotik, atzerritik esan behar nuen, baina kanpotik datoztenak, arazorik ez, kontuan izan dago hiruzpalau aukeratzen ditugula, hor soberan, eta Nafarroko ekoizpenak, azken urteetan ere ekoizpenak gora egin du, lehen igual, somatzen zen, igual, konpainia batek ekoizten zuela urte batean, eta gero, urte bat edo bi ematen zituen ekoiztu gabe, eta gero beste bat, baina, bueno, egia da, gero ere, Nafar gobernuak antolatzen dituen dirulaguntzak, ekoizpenari zuzendutako dirulaguntzak urtero ateratzen direla, eta, bueno, konpainiak saiatzen dira bertara haien proposamenak bideratzen dirua lortzeko, eta, bueno, badago ekoizpen desente. Gero kontua da, gure helburuei erantzuten dieten. Bai, hori da. Hori ja, bueno, beste kontu bat da, baina badira. Errate izutik zeren egin nuen hemen elkarrizketa bat ipuin kontalari bat, eta bueno, bera egoten da hondiz zenetan, eta hola, eta erraten zuen bere sentsazioa dela jende batzutan gehiago, eszena atzean, gibelean, batzutan publikoan baino, ez? Erran nahi dut, eta orden zentzua dela gehiago, hemen badugula ekoizpen handiz, hau da, antzerkigintzak baduela bere espazio nabidera ekoizpenaren aldetik, eta eskoletan, eta bar, eta gero batzutan agian publikoa erakartzea zailago dela, berak erraten zuen, pandemian ikusi genituen, eszenatokiak beteak, baina pixkat orain kostatzen ari zara, ezagin nola ikusten duzun zuen? Bai, eta pandemiak eragina izan du, seguru. Egia da, pandemian, denak etxean sartuta egun den, eta ez zegoen halako eskaintzarik, eta orduan gune eszenikoak irekitzen hasi zirenean, baina tabernak itxita zeudenez, eta halako, jendea hasi zen antzerkietara... Tabernak ixtea da beraz gakoa. Agian bai, edo behintzat alako 50-50 bat lortzea edo... Ez bakarri tabernak, baina bestelako kalean ala nola ezin zen egon, ordutegi kontuak, eta hor bai, somatu zen ikusleek erantzuten zutela, ondo erantzuten zutela, eta gero ere adina ere nolabait jende gaztea ere hurbiltzen hasia zela, eta normalean jende gaztea ere akartzea zaila izaten da, edo hori somatzen ari da, eta alde horretik kontent. Baina gero, ja pandemia amaitu zen, edo behintzat kaleak ireki zizkiguten eta lako eskaintza sortu zen, eta gainera eguraldi ona etorri zen, eta adibidez, Sendaberrik programa honek badu programazioa udaberrian eta udazkenean. Udaberriko programazioan, berez, ez dugu Sendaberrin beti esaten dugu arrakasta ez dela aretoa betetzea. Ez dira horretarako proposamenak. Arrakasta da, etortzen diren horiek unkituta ateratzea, edo halako sentsazio ezberdinak bizitzeko aukera izana. Baina bai somatu da orokorrean ez bakarrik Sendaberrin publiko jetxiera nabarmena. Eta ez bakarrik halako proposamen berritzaileetan, bai beta ere gauza komertzialetan edo umeentzako ikuskizunetan. Eta hori, udaberri aldu zen,
kaleak ireki zizkiguten, tabernak ireki zuten, eta jendea bat zeukan, hori, terrazetara hurbiltzeko grina, lagunekin kalean egoteko grina, eguzkiaz gozatzeko, eta somatu da. Eta orain udazkenean ze gertatzen den, baina hori da gure programatzaileen beldurretako bat, edo beti dabiltzate, hori, ikusleak nola erakarri, zein izango den, igual zuk oso ona den emanaldi bat programatu, eta batean 40 pertsona hurbildu esatezu, jo, ze pena. Igual 40 horiek kristona gozatu dute, baina, eta pixkat hori gertatzen ari da, bai, eta gero eskaintza. Egia da, eta batez ere udazkenean, eta orain urriazaroa epe honetan, Iruña herrian behintzat, eskaintza da sekulakoa. Ez bakarrik sareko guneak diren horietan, baizik eta orokorrean beste gune batzutan, baditugu hainbat gune esteniko, Gallarre, pila bat. Baluarte, Mun, hau eta orduan eskaintza kristona da. Eta igual ez dago hainbeste ikusle, hainbeste gauza ikusteko. Orduan, jendea, ni batzutan ikusle bezala, gustatuko litzaidake egun berean, ordu berean programatuta dauden bi gauza horiek ikustea, baina bat aukeratu behar dut. Hori ez banoa lagunekin afaltzera, hori dela beste kompetentzia hori, eta zaila dago kontua. Orduan, ikarren proposamena, eguraldi txarra eta ostatuak istea, ez? Istea igual ez, ze bestela norbait kalean ikusten banau, igual horrela ingo diate gurutzea, baina ez, hor, adibidez, pandemian etorri zen kontu bat izan zen programazioak pixkat aurreratzea ordutegiari begira. Eta normalean 8 egiten zirenak edo 8:30 hasi ziren arratsaldeko 7 egiten. Eta izan daiteke kontuan izan da, ordute erdiko emanaldia bada edo ordubeteko 8:30 kanpoan zaudela. Orduan baduzu aukera antzerkira joteko, afaltzera joteko, lagunekin joteko, dena egiteko aukera badugu. Ekonomiak laguntzen badu behintzat. Baina, halako behintzat, Nafarroko Antzoki Sarearen barnean dauden ikuskizunak, normalean, helduentzako ikuskizunak 6 euroan ikus daitezke, umeentzakoak 3 euroan, hau da. Prezioak popularrak dira, eta normalean hori ez da arazoa. Eta gero gune askok badute gazteentzako prezio bereziak eta horrelakoak, baina bai, agian, ordua aurreratze hori lagungarria izan da halako plan ezberdinak elkartzen edo osatzeko eta halako aukera guztiak edukitzeko. Bai afaria, baita antzerkia ere bai. Beraz, eskaintza hor dago, eskusak gero eta zailagoak, antzerkia ez joateko. Eta Iker, isteko galdetuko dizut, zer aurkitzen dugun, orain, negu parte honetan, udazken negu honetan, ze eskaintza ditugu ben, Senda Berri programa honetan. Bai. Eskaintza zabala, berez, 23 emanaldi emango dira, edo ematen hasi dira udazkeneko ziklo honetan, urriaren batean hasi zen Zizurren Teatroen Bilo konpainiarekin. Atzo izan genuen Irurtzunen euskarazko estreinaldi bat Argako erregina lanarekin, La Reina del Arga gaztelaniaz daukaguna Irurtzunen estreinatu zen, eta gero Etxarrin eta Lesakan egongo da. Barkatu. Atzo ere Berriozarren hemen, Xaloa Telebista egoitza duen herri honetan, suspension zirku garaikideko lana eduki genuen, eta izango dugu aukera beste Nafarroan barnako beste toki batzutan edukitzeko. Hemen apuntatuta ditut data batzuk, batez ere euskarazko funtzioetan jarri dut begia, baina adibidez, aipatu dudan Teatroen Bilo konpainiaren funtzioak gero Antsoainen egongo dira, 10ean, eta gero azaroan, asteburu batean, 11-12-13ko asteburu horretan egongo dira Altsasun, Noainen eta Aranguren Ibarrean, Mutiloan. Suspension lan hau, Berriozarren atzo egon zen lan hau, Lizarran, Lodosan eta Ribaforadan. Beste hainbat ditut, ez ditut danak aipatuko, baina batez ere euskarazko lanak pixkat mahai gainean jartzeko. Atzo Irurtzunen estreinatutako Argako erregina egongo da Etxarri Aranatzen urriaren 22an eta Lesakan urriaren 30ean. In Extremis eta Txantxaka konpainiek koekoiztutako El Rei Tuerto lana, Errege begi bakarra izenarekin etorriko da euskarazko estreinaldian Berako herrian. Gero izango du gaztelaniaz ere Lizarran, baina euskarazko estreinaldia beran izango da Errege begi bakarra izenarekin. Eta amaitzeko Atarrabian, La Dramatika Erranteren Altsasu izeneko funtzioa egingo da euskaraz, lehen aldiz Iruña herrian, lehen aldiz ez bakarrik euskaraz baizik eta lehen aldiz Altsasu Iruña herrian.
eta oso gomendagarria ere bai, honek izan zuen bere polemika estreinatu zutenean Gasteizko antzoki printzipalean, gaiarengatik, eta hor bazterrak nahastu ziren, bueno, gomendagarria nik ikusi nuen, deferian, eta oso lantxukuna, eta, bueno, ikusleak animatzen ditut, gerturatzen diren Atarrabiara. Ez dakit eguna esan dudan, baina uste dut dela urriaren 30-ean. Urriaren 30-ean, beraz, hor data, Iker, badakit hau beti asunto txarra delako, zuek bezalako ekoizlenako, baten batzuri bereziki gustatu zaizuna edo? Ze hauen artean? Ez dut esango. Beste hori, nik koordinatzaile bezala esaten baizut, hau edo besteak gehiago gustatzen zaitu dela. Telebista sensazionalismo bila. Ez, egia esan behar dizut, atzo ikusitako estreinaldia, euskaraz, Argako erregina lana, oso goraipagarria da nola tratatu duten euskara, zeinen ongi itzulita dagoen eta zein lantxukuna egiten duen euskarazko antzezlea, Lorena Arangoa. Zezken finean beste batek sortutako lan bat defendatu behar duzu, beste hizkuntza batean, eta orduan hor somatu da ez dutela bakarrik antzezpena landu, baizik eta itzulpena ere bai, eta gero itzulpen hori atzo berak aipatzen zuen nola euskara filtratu zuen batuatik bere ohiko euskarara edo bere euskalkira, eta hor prozesu horretan lan egin zutela, eta oso ondo geratu zaie. Baina orokorrean nik ez ditut oraindik denak ikusi, asko bai, baina orokorrean oso lantxukunak. Zu ere Iker batean zauden, zeren zu ere aktorea zara? Bai, banaiz, kasu honetan ez, banago hemendik kanpo dauden ikuskizun batzutan nago, begira hor adibidez, ni banago orain ekoizpen batean euskaraz, eta etzen ziklo honetan sartu, esan nahi dut, batzutan esatu dute, Iker, hor zaudela sartuko gaituzu, ez da? Ikusiko dugu, gure helburu programatikoei erantzuten badie, igual bai, baina nik ez dutera badakiko. Zortea daukat eta nien nago komisio, banago komisio artistikoan, baina idazkari moduan eta pixkat laguntzen, baina nik ez dut erabakitzen. Beraz, horrek pixkat laguntzen du nire bipolarismoa, edo batzutan holtza gainean nagoela eta behintzat hor arazoak ez eukitzeko. Zer, bestera zan dezakete begira, Ikerrek hori aukeratu du bera dagoelako. Erraten diren gauza horiek. Eta bai, hainbat lanetan nago, baina ez, Sendaberri programanen nago. Hortik kanpo ere, seguro zu ikusteko aukera badagola. Iker, hemen utziko dugu, bota dituzun referentzia data horiekin, antzezlan antana bat, segurazki ikusgarriak, merezi dutenak, aukera bat ematea, eta ni pentsatzen dut erraten den bezala ez dizula berdin utziko. Antzerkia ikusi eta ondoren, segurazki ere, behintzat buruan bertze irudi batzuk, bertze estimulo batzuekin aterako zarela, eta hoixen da. Zer gehiago nahi duzu, gainera segurazki prezio herrikoi batean, eta onditz erraten genuen bezala, hemen, Nafar jendeak berak eginak. Beraz, ez dago eskusarik erraten genuen bezala, Iker Bengotxea, goia erraten genuen bezala, Sendaberriko koordinatzailea, eta orokorrean Nafarroko antzoki sareko langilea, gaur hemen arratsaldean guri guztia kontatzen. Iker, mil esker handiz denbora tarte hau hartzen. Eskerrik asko zuei, gonbiteagatik, eta mila esker, ikusleak animatzen diren. Ea ikusten garen. Eta ea Iruñeko udalean ze berri ditugun. Iruñeko udalak Gerrako Artistak izeneko ongintzazko erakusketako obra bat erosi du, ukrainar eskultore batek egina. Roman Slaimoskileren metalezko zezen itxurako eskultura bat da, tanke militar baten piezen hondakinekin egina. Baitere Iruñeko alkateak hainbat autonomia erkidegotako UGT-ko negoziazio kolektiboko 20 bat arduradun hartu dituen. Topaketa UGT FIKA sindikatuak Nafarroko hiriburuan antolatutako ekintza sindikalaren jardunaldi nazionalaren barruan kokatzen da. Eta baita ere udalak bultzatutako ekintza klimatikoko taldean izena emateko epea zabalik dago, interesa duen edonorentzat zabalik dago taldea, eta hilean arratsalde batez biltzen da, Urritik Maiatzera Ingurumen Hezkuntzako museoan. Eta azkenik, udalak bultzatutako ekintza klimatikoko taldean izena...
moda etikorik badago, moda ez etikorik ere aldago. Bueno, ez dakit, pixket kontu hauetan buruan izan da, kezka horrekin edo, badirudi, Maider Gaztelumendik, ez dakit bertze jendearekin orai kontatuko digu, sortu zutela duela denbora bat, proiektu bat, Luma, moda etikoa izenekoa, eta, bueno, horren aritik ere bai duri duenez, kontu txorik gero eta gehiago azten joan da, eta proiektu horrek nolabait ere erronka berriak ditu, etapa berriak, eta guzti hori kontatzeko, hain zuzen ere, bere sortzailerekin, Maider Gaztelumendirekin gaude gaurkoan. Arratsaldeon, Maider. Arratsaldeon. Mil esker gurean xaloan egotegatik, zuek sortu duzuen gauzatxo hau kontatzeko, lehenik eta behin hori, ez dakit zuek, ez dakit nola sortu zen kontu hau? Bueno, nik sortu nuen proiektua, baina ni eta nire bikotea gabiltza gaur egun bertan lanean. Bueno, Luma, moda etikoa, ea gaizaren pixke sintetizatzeko hau, zer den sortu duzuen gatxarro hau? Bueno, Luma moda etikoa sortu zen Senegalera egin ditu hainbat bidaien ondoren. 2016an hasi nintzen bertara bidaiatzen, eta bertan ezagutu nituen Bogolan oihalak, Maliko antzinako oihalak direnak. Eta, bueno, betidanik gustatu izan zait artisautza, beti landu izan dut larrua eta bai makramea ere bai. Eta, bueno, irakasle lanetan nenbilen orduan. Baina, behin oihal hauek ezagututa eta Senegalera bidaiak egiten hasi nintzela, bueno, sortu zitzean ideia, eta beharra zerbait sortzekoa bizipen guzti horiekin, eta han ezagutu nituen oihal hauekin, eta pixka bat horrela sortu zen Luma. Eta zehazki egiten duzuena da, bertan, Senegaleko ez dakit komunitate batean zehazki edo ekoizten dira, ez? Arropa edo modako komplementu ezberdinak, eta, saltzen dira, behintzat hemen Euskal Herrian interneten saltzen dira, ez dakit denda bat baduzuen, konta iguzu, zertan materializatzen den guzti hau? Ez, oihalak dira Malikoak. Maliko artisauekin egiten dugu elkarlana, eta bertatik ekartzen ditugu oihalak. Eta ekoizpena eta salmenta hemen bertan egiten dugu guk. Dira motxilak, poltsak, nezezerrak, osagarriak, gehien bat bai. Maliko oihal horiek nola ekoizten dira? Zer gisakoa, zer berezitasun dute, mai? Bera, Bogolan hitza bera, oihalaren izenak, esan nahi du bogo, dela Maliko lur mota bat, lur gorrixka bat, eta lan izango litzateke lurrarekin egina, lekin egina edo. Orduan, hori da, lurrarekin egindako oihal tradizional batzu dira, lehenengo sartzen dituzte kotoi naturala, sartzen dute tinte naturaletan, tintatzen dute, tintagai naturalekin, eta ondoren marrazkiak egiten dituzte bogoarekin, bertako lur honekin. Lan, erran duzu, hori da zuek jarri duzuen atzizkian nolabait material horri izen bat emateko, edo lan bertako hizkuntzako hitz bat? Bai, bertako banbara hizkuntzan da Bogolan, bai. Eta kasualidad, lan... Kasualitatea, bai. Kasualitatea edo ez? Akaso Euskara malin sortu zen, nor daki? Dago ikerketarako bertzeari bat, mai? Eta erraten duzuen bezala, gero pixketorko diseinu horiek edo estampatu horiek erabiltzen dituzue bolsoak egiteko, bolsoen kontua horren diseinua eta mai zure esku geratzen da, zure irudimenaren ondorio dira? Bai, diseinua da nire gehien gustatzen zaidan lana esango dugu, eta bai, diseinua nik eramaten dut bai edo bai, ekoizpena ere bai, baina diseinua nire kontu da, bai. Luma moda etikoa, mai, ze zentzuten erran dezakegu etikoa dela? Zergatik nolabait ere abizen hau? Bueno, gehien bat gaur egungo moda, moda gaientzen den moda azkarra da, Eta azkarra esango dugu, produkzioa ekoizpena delako azkarra, mugimendu aldetik ere azkarra delako, baino moda horrek atzean daukan ditun balioak ere, baliogabeak dira, ez dute
langilea bera baloratzen, materiala bera baloratzen, lurrean edo gizartean egiten duten inpaktua baloratzen, ez? Orduan pixka bat izan da, lumaren sorrera izan zen pixka bat gaur egungo modari buelta bat ematearen ondorio, ez? Zer gertatzen den, zer eskaini dezakegun berria. Orduan, gure moda ikuspegia edo gure proiektuak oinarritzen dituen balioa dira bidezko merkataritza, Maliko artisauekin elkarlanean zuzeneko harremana daukagulako eta benetan beraien lana eta beraien kultura ikusarazi eta baloratzen ditugulako hemen Euskal Herrian. Gero jasangarritasuna, alde batetik erabiltzen ditugun materialak ahalik eta jasangarrienak izatea nahi dugulako, eta baita ere ulertuta jasangarritasuna sozialki, ez? Gure hornitzaileekin daukagun harremanei dagokionez, kontsumitzaileei begirako harreman horri dagokionez, ez? Ahalik eta jasangarriena eta iraunkorrena izan dadila harreman hori ere bai. Eta azkenik aniztasuna. Aniztasuna da gure hirugarren balioetako bat. Bai Max eta bai ni euskalduna naiz, Max senegaldarra. Orduan bai hasiera-hasieratik luman gure sortzen ditugun osagarriak eta bar erakusteaz gain gure orrialdean, bai hasieratik hasi ginela pixka bat gure bi kultura, bi aurpegi, bi komunitate horien, inguruan eztabaidak sortzen, erakusten, bai, horiek dira, hiru horiek esango dugu balio nagusienak direla. Beraz, nolabait ere, hau ez da laburbiltzen, edo ez da inondik ere gainera, xede nagusia zerbait lukratiboa izatea, ez da bere helburua nolabait ere mozkinen bueltan beti horren inguruan ibiltzea, baizik eta honek baitu bertze xede batzuk, ez? Bertze enpresa mota bat da, erraten aldugu, bai? Zaintzan oinarritutako azkenean pertsonena eta munduaren beraren zaintzan. Eta horre, niri interesatzen zaidan, ez dakit, ez? Beti kontu bat izaten da, nola jartzen dugun atzizkia, ez? Edo abizena honi, ez? Etikoa edo ekologikoa eta nola baitere, badirudi produktu hauek, ez? Direla, ez dakit, ez? Bereziak edo arraroak, baina, karo, agia konturatu harko ginena da, beste produktuak ez direla egiazki modu arraro batean ekoizten direnak, ez? Erran nahi dut, sagar ekologikoari jartzen diogu, ez? Tiket hori ekologikoa dena, baina da beti ekoiztu den moduan, ez? Eta kasu honetan ere bai, hori da, ez? Artisau, bediko modu artisau batean, eta pertsonen eta naturaren zaintzan ekoiztutakoa, eta ez makinaria gigante batzuekin ez dakizula non eta nola, ez? Erran nahi dut, berez, zer da arraroa eta zer da berezia kasu honetan, badirudi berezia dela gauzak modu zaindu batean ekoiztea, ez, Mai? Bai, egia da, moda etikoaren azpizen hori edo nik hasieran enuen burutan, diseinatzaile grafiko batekin jarri nintzen harremanetan, logoa bera diseinatzeko eta bar, eta nik oso argi neukana da Luma zela proiektuaren izena. Pixka bat, egin dituen bidai horietatik, zetorren izena zelako, nera aitaren txoriekin harremana zeulako, eta hori oso argi neukan, Lumaz izango zela, ez? Mugaz gaindiko proiektu bat zelako baita ere, eta, baino, diseinatzaile grafiko honek esaten di, zer iruditzen zaizu azpian moda etikoaren azpizen hori jartzen badiogu, eta egia da hasiera baten ez ziteala asko gustatu. Baina, galetu nio, eta zergatik ikusten dezuzuk, ez? Hori jarri beharra edo, eta, azkenean zuen balioak, ez? Bai direla esanguratsuak, ez? Badago hor balio bat zuen proiektuan, orduan, hori jartzea, azpizen bezala, identidadea ematen dio, ez? Eta hola izan zen, Osea, egia da gero pixkanaka sartu ginenean modaren mundu honetan, sostenible eta jasangarri eta, ez? Gaur egun hori da eramaten dena, ez? Nik izenari berez ez dio garrantzia ematen. Edo azpizen horri moda etikoa den, edo sostenible, edo nik uste garrantzitsuena dena da transparentzia bat erakustea, ez? Bai elikadura markai dagokionez, bai moda, bai edo zein marka edo enpresai dagokionez, ez? Benetan kontsumitzaileak ikusi ezala, hemendik ateatako zerbait da, honek harria,
hola eta hola egiten dute, hitzak berak ez du bere biziko garrantziarik. Eta hala ere, niretzat zenbat erraten duen, ez? Zeren jartzen duzunean hori moda etikoa dela, akaso erran nahi du, gainerako guztia ez dela etikoa, horrek ere ematen du zer pentsatu, ez? Honi deitzen badiogu etikoa, gainerakoa zer da, ez? Bueno, hor geratzen da hausnarketarako. Eta, bueno, erraten zeruen, pertsonak, materialak zaintzen direla guzti hau, eta erratek nuen proiektu bat dela, ez dakit, enpresa lukratibo bat baino gehiago, ez? Eta hain zuzen ere hortik pentsatzen dut, bueno, sortu duzuela, ez dakit, harreman bat bertako komunitateekin, edo, bueno, dena delako arrazoiaren gatik, orai, saiatu zarete, edo ari zarete, bertze pausu bat eman nahian, eta hortik pixket sortu da, ez? Guñun delako, bueno, bigarren pauso bat, bigarren proiektu bat, eta, bueno, ez dakit, zer da hau, konta iguzu. Bueno, bai, esan bezala, ez, moda proiektua Luma hasi genuenean, hasiera-hasieratik poltsak eta motxilak eta bar, ekoiztu eta erakusteaz gain, beti izan dugu nahi hori, ez, gure komunitatea erakustekoa, ez? Sare sozialen bidez eta Lumako komunitate horri. Hori, bikote arrasarteko bikotea gerelako, Max eta Biok, ez? Eta, bueno, bertan nik ere bertan pertsonalki Senegalen ikasitakoak, eta, bueno, nahi izan degulako nolabait erakutsi hori, ez? Gure komunitate hori, eta aldela behintzat, jendeare kontzientziara eraman, ez? Zer gertatzen ari den, migrazio politikei begira, edo mila kontu, ez? Orduan, bueno, hasia ginen pixka bat gure komunitate hori erakusten, eta ikusita, publikoaren erantzuna oso positiboa zela eta jendea benetan interesatuta zegoela gure komunitate hori ezagutzen jarraitzeko eta esan genuen, zergatik ez dugu Lumaren barruan, ez, beste lan lerro bat irekitzen. Modaz gain, ez, moda izango da ekoizpena bera, ez, markaren ekoizpena edo, baina horrez gain zerbait sozialagoa, proiektu sozialago bat, ez, pertsonei begira, gure komunitate txiki horri begira, zer eskaini dezakegu guk, ez? Eta, bueno, nik Senegalera lehenengo bidai hori egin nuen 2016 eta gaur egunera arte Wolofa bertako hizkuntza hitz egiten dut gaur egun. Wolofa eta gaztelera hitz egiten dugu. Eta gure ametsa da etorkizun hurbil baten Wolofa eta euskera hitz egin izatea etxean, ez? Orduan, pixka bat gure hizkuntzekin, motibatuta gaude. Ikusten degulako baita ere, ni bezala beste euskaldun batzuk jada harremantzen hasia direla Senegaldar komunitate batekin, badaudela sortzen ari dela harremanak, baina egia da hizkuntza erabiltzen den hizkuntza nagusia gaztelera dela, ez? Orduan, uste dugu hizkuntzak beti badaukatela, edo kulturak beti hizkuntza baten menpean daude, ez? Esa hizkuntza eta kultura bat dira. Eta gure kasuan ni euskaldun bezala guztiz da horrela nire ustez, ez? Ez delako berdina gazteleraz espresatzea gauza asko edo euskeraz, ez? Eta beraiek ere bai, nire bikoteen kasuan Wolofa, nik orain hitz egiten duten Wolofa, nik konturatzen naiz, harremantzerako orduan gauza asko ditugula kulturalki antzekoak, eta hizkuntza berak ere badituela berdintasun batzuk edo antzekotasun batzuk, ez? Orduan pixka bat motibatuta hizkuntzen asunto horrekin sortu dugu Guñun. Guñun da gu euskaraz eta ñun olofez. Bi hitzen elkarketa bat, eta bueno, Guñunen helburua, Guñun izango litzateke, Luma proiektuaren barruan sortu dugun lehenengo proiektu soziala esango dugu. Esan bezala, lan lerro sozial hori ireki ahal izateko. Orduan, crowdfunding kanpaina bat jarri dugu martxan, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Goteok ekimen bat sortu dute, Piztumeta 2022 izenekoa, eta Guñun proiektua aukeratua izan da bertan. Orduan, crowdfunding kanpaina bat jarri dugu martxan, Guñun finantziatu ahal izateko, bai herritarren partetik eta baita diputazioak ematen duen laguntzarekin. Eta Guñun horren barruan lehenengo fasean edo lortu nahi duguna da Euskara Olof komunikazio gida sortzea.
esan bezala, harreman horiek, ez, harreman horiek begira errazteko modu bat izan dadila. Komunikazio gida dela hiztegi antzeko bat, baina ez da hiztegi bat, ez? Gehiago herramienta gisako bat. Bai, gramatika, hiztegia eta elkarrizketak ere daukagu asmoa sartzekoa. Bai, pixka bat zerbait praktikoa, ez hiztegi huts bat itzulpen batekin ez. Zerbait baliagarria eguneroko horretan. Bai. Eta ondoren ja, bigarren fase batean, lortuko bagenu behar dugun finantziazio guztia, asmoa dugu Lumako lan lerro sozial hori irikitzekoa, bultzada ematekoa, eta ja horren barruan izango litzateke sortzea harreman espazioak, ez? Gaurkoz, Euskaldun eta Senegaldar komunitate horiei begira, gure realitatea hori delako, baina, irikita, guztiz irikita, beste, pertsona anitz guztiei, ez? Ze forma hartzen alko luke horrek, harreman espazio horrek? Tailerrak, jaialdiak, mila kontu. Azkenean, adibidez nire bikotea, artista da, perkusionista da. Eta hemen oso Euskal Herrian ez, oso tipikoa da, Iruñako San Ferminetan adibidez, beti egoten da kuadrilla bat ez, Afrika perkusioa jotzen duna ez. Baina, hor gelditzen da ez. Bereien kontutik dijoaz, beste batzu bereien kontutik, orduan asmoa da pixka bat, elkar lan hori egitea, sortzea, eta guretzako, gu denoi begirako zerbait sortzea, ez? Bai Euskaldunen beharrak eta nahiak kontuan izan da, eta baita ere, kasu honetan Senegaldarren nahiak eta beharrak kontuan izan da, ez? Orduan, interesgarria da guretzako horrexegatik, ez? Ni eta Max gaudelako proiektu horren atzean, eta askotan nik izan dezaket ideia marabilloso bat, hau indezakegu, eta Senegaldarrei hori etzaile interesatuko, ez? Orduan, nola bilatu dezakegun modua, ez? Benetan, harreman espazio seguruak, inklusiboak, eta elkarren gatik ikastekoak izan daitezen. Zuk somatzen du maigu pixke, etxiak gaudela zentzu horretan, Euskaldunak, ikusten dituzun pixkat, olioa eta ura bezala, ez garela gehiegi erekitzen. Bueno, nik uste Euskaldunak orokorrean gerala nahiko, ez gerala oso azkarrak ez harremantzeko horretan. Hasiera baten, egiten dugu ikusi, nor den persona, zer dakarren, eta oso seguru gaudenean ona dela edo, zerbait sortu dezakegu elkarrekin, orduan ja, hurbiltzen gera, eta behin ja ezagututa, ja eskua ematen dugu bizi guztirako, ez? Hori egia da, askotan arrazakeriaren inguruan ere ateatzen da gaia, ez? Gure Senegaldar lagunen artean, eta bereik esaten dute, asko igual Espainia mailan bizitakoak dira, eta beste asko Euskal Herrian, edo, ara honea ibili dira, ez esote Euskal Herrian nik ez dut arrazakeriri sumatu. Harreman txiki horietan, esan dute, egia da Euskaldunak hasiera baten bai dela, egiten dizu stop moduko bat, eta kuidau, ez? Baina egia da behin ezagututa eta behin agurtzen hasita, kaixo zer moduz edo, ez? Gero ja ez dizutela eskua kentzen, ja betirako hartzen zaituztela. Hori esaten dute beraiek. Egia da, nire ustez, lan asko dagoela egiteko, gehien bat ez ezagutza handia dagolako. Ez ezagutza handia, topiko asko daude sortuta, ez? Senegaldarren kasuan igual ez hainbeste, Euskal Herri mailan bai ikusten da Senegaldarra langilea direla, hori izaten da behintzat, jende humila dela eta ondo ikusiak daude. Beste kolektibo batzuk, beste marrokien kasuan adibidez, marrokiarren kasuan topikoa dira izugarriak eta, problematika asko daude gaur egun, ez, marrokiekin. Eta erraten duzu mai hau, ez ezagutzaren gatik, inaundi batean? Bai, ez ezagutza alde batetik, beldurra beste alde batetik, nik uste elkartzen direla hainbat gauza, ez? Bai. Bai, ez, dudik gabe, kontu haundia eta arpin haunditzekoa, hor atzean dagoena pixketa arrazakeriarekin, kolonialitatearekin gustekoa duena, horietako bat jorratzeagatik, bai,
ez badu sentsazio beti, nolabait ere baloiak kanpora, botatzen ditugula bezala bai, ez arrazakeria dago, eta Melillan gertatzen da hau, eta Bidasoan beste. Zure ustez, zein da gure erantzukizuna guzti honetan, ez? Beti guztien dugulako, kanpoan bezala, multinazionalek egiten dute hau, eta beste, eta ez dakit zer, eta boxekoak arrazista batzuk dira. Ez dakit, zure sensazio da guk ere badugula erantzukizuna honetan, hemen sortzen diren ezberdintasun nabari hauetan. Bai, guztiz ados horrekin, nik uste errexena hori da, bai eske hau gertatzen da, eta Frantziko gobernua da kulpablea, eta hau, eta beste, eta igual horiek dira gaientzen diren gauzak, telebistara gertzen diren notiziak, edo ezakin hor akatu dute, edo baina nik uste egunerokoan eta gure herritxoan, gure auzoan, gure hirian, gure komunitate horretan erantzunkizuna handia daukagu. Ez da ezer kostatzen pertsona bati egunon bat esatea zer moduz. Euskal Herrian nik behintzat, igual baina zain beste ez, baina nik txikiagoan nintzena nire amaren herrian Iturengoa da nire ama, Oiartzungoan eraita ez. Nik daukate oroitzapena lehen beste modu batera harremantzan ginela, edo errespetuzko harremanak gehiago zeudela, egunon bat esatea zer modu zaude, edo kontua da, gure desberdinak diren hoiei beltzei eta marrokiei eta hoiei ere zergatik ezin diegu esan egunon. Gure hizkuntzan, gazteleraz, eta nik uste egunon batek edo kaixo batek edo begitara begiratze hutsak, edo hola keino batiteak nik uste horrek asko errazten dituela bideak eta harremanak, Askotan gurutzatzen gera kalean eta guinunen leloa edo hori da, Askotan gurutzatzen gera eta ez dugu elkar ikusten. Badakizu hori emakume sahararra dela eramaten duelako holako pañueloa, bai badakizu, baino junda eta zu ere bazoaz, Orduan, bai, muga daude, muga sozial eta kulturalak daude, eta bakoitzak nik uste asko egin dezakegula. Nik ere ikusten dut hor haunditz badela egiteko, toki haunditzetan noixen gertatzen da, herri txikietan ere bai, eta ezain txikietan haundenak ezagutzen gara, baina bertze komunitateekiko hor badago olako amildegi bat, badago barrera moduko bat, eta ez da, zuek bilatzen duzuen aniztasun hori eta txirik ordatze hori behar bezala ematen, beraz, hortxen ibilbide luzea bat duguna egiteko, eta zuek lumatik eta guinunetik hortxen pausotxo batzuk emateko, gauza praktikoetarago joz hau izteko, zuen produktuak eta zuen proiektuak, nondik bilatu, nondik jarraitzen aldire, sare sozialetan pentsatzen dut? Bai, produktuak edo gure poltsak eta motxilak eta bar, aurkitu ditzazkezue bai Instagram kontuan eta bai Facebookeko kontuan, mezu pribatu bidez eskatzea dago, Instagram da luma.modaetikoa. Eta gaur egun martxan daukagun kanpaina, crowdfunding kanpaina honetan parte hartu nahi izan ezkero, edo irakurri nahi izan ezkero guinun proiektua zehazki, sartu zaitezkete bai gure sare sozialen bitartez, bertako linken bitartez, edo Googleen bilatzailean jarrita guinun goteo. Hora gertuko da kanpaina ere bai. Hortxen, aukerak ekarpenak egiteko, usteko, mai eta bere taldeak eskaintzen duzuen guzti hori, gu gure ekarpena egiteko, zuek egiten zuen bezala ekarpena zuzen ere, erraten zen duten bezala, komunitateak, pertsonak eta mundua beraz zaintzeko. Erran bezala, Luma Modaetikoaren proiektua eta guinun hor barnean sortu den bertze proiektu hori, lan lerro berri hori, proiektu sozialagoa. Maider Gaztelumendi bere sortzaile edo ko-sortzailea behintzat horietako batetik, taldeko kide horietako batekin izan dugun elkarrezketatxoa. Maider, mil esker handitz, eta animo eta zorte hon hasi duzuen ibilbide ausart guzti honekin. Mil esker zuei, aukera mategatik.
Hauxen izan da dena gaurkoz magazinean, mila esker hor egoteagatik eta hurrengo arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.